Egun guztioi, prest bali magaude, hasingo gara. Ez dakit, askotan ez dugu ikutzen hain beteta gelago eta eskerrik asko, guztioi etorri zaretelako. Guretzak Foru Aldundiarentzako eta hemen gaudenontzako egun importantea gaur. Hain zuzen ere, gaurkoan Xabier Lete, poema eta abesti guztiak bildumaren aurkezpena egingo dugu. Eta, egia da baita ere, duela 12 urte, 2010ko abenduaren 4ean ditzala Xabier Lete, eta beraz garaiz edo, pixkat hori gogoan baita ere egiten dugula aurkezpen hau. Nirekin mailan daude Xabier Mendiguren editorea, Elkar, Erein, Pamiela, Alberdania eta Txalapartaren izenean. Argitaletxe guzti horien izenean. Eta baita ere, Alex Gurrutxaga eta Lourdes Otaegi, unibertsitateko irakasle, eta Leteren obran adituak direnak biak ala biak. Eta esan behar hauek biok Lourdesek eta Alexek landu dutela bilduma hau. Gurekin da baita ere, Mari Jose Telleria kultura diputatua. No zaude, Mari Jose? Eskina jarrita. Ongi etorriak publikoki baita ere, ardura berri honetan. Nik egingo duan aipamena oso laburra izango da, bakarrik aipatzeko, Euskal Herriak eta Euskal Literaturek eduki duen erreferente artistiko garrantzitsuenetariko baten. Obra artistiko baten aurkezpena egingo dugula gaurkoan, bere olerkiak, kantak, eta azkenean, Euskal Herriaren iruditerian, txertatua dauden hainbat eta hainbat eduki, biltzen ditugulako bilduma honetan. Esan baita ere etxe honek, Gipuzkoako Foru Aldundiak lotura handia izan duela eta izango duela Xabier Leterekin. Dakizuen bezala kultura diputatu izan zen etxe honetan. Eta Xabier Lete poesia saria bi urtean behin antolatzen dugu baita ere Foru Aldundiaren egun kutxun batean. Duela 2 urte, sustatu genuen baita ere Ni naiz Lete izeneko dokumental bat, Foru Aldundiak sustatu zuen, eta garai hartan hasi zen pixka bat ideia bilduma honena. Uste genuen, merezi zuela, bilduma batean bere obra guztia osatzea eta biltzea, eta ezagutzea eta sakonean ezagutzea eta gozatzea baita ere Lete, eta izatea Xabier Leteren ibilbide osoko panoramika sakon bat eta zehatz bat ez, oso bat. Eta bilduma hau elkarlan baten frutu da. Lehenago aipatu ditut, baina Alberdania, Elkar, Erein, Pamiela eta Txalaparta argitaletxeak Euskal Editoren elkartea eta baita ere Aldundia, izan gara elkarlanean burutzeko bilduma hau. Eta nahi tokatzen zait batez ere zoriontzea parte hartu duzuen guztiok lan honetan. Eta esan, espero dudala Euskaldun guztiotzako bilduma hau referentzi izango dela. Eta Euskal Herriko hainbat eta hainbat etxetan izango dugula, negu honetan gozatzeko eta Xabier Lete hobeto ezagutzeko aukera bilduma honen bidez. Eta besterik gabe, irutzen zait Xabier emango dira hitza. Mila esker, Markel Olano jauna, eta ongi etorri, ona etorri zareten kazetari, editore, eta, Leteren zale eta lagun guztioi. Proiektu honetan bildugaren argitaletxe ontzat, Alberdania, Elkar, Erein, Pamiela eta Txalaparta, poza eta orea da Xabier Leteren obra poetiko osoaren argitaratzean parte hartzea. Bai, obraren edertasun eta kalitateagatik beragatik, bai, egileak Euskaldun guztion oroimen kolektiboan duen leku nabarmenagatik. Eta 3. arrazoi bat ere aipatuko nuke. Transmisioaren beharra, gure kulturak eta herri nortasunak iraungo badute. Izan ere, Xabier Leteren kanta eta poemen edertasun horren kontzientzia bizi-bizirik daukagu adin batetik gorako Euskaldunia guztiok, pertsona jantziak zein xumeak izan. Adin batetik gorako esan dut ordea, erantzi beharko bainuke 40 urtetik behera edo asko apaltzen dela mirespen hori. Alde batetik normala da, nork bere garaian ezagutu izan duena miretsi dezake eta ezagutzen ez dena ezin maitatu. Herri bizi batek, baina, behar ditu mitoak, heroiak, belaunaldietan zehar iraungo duten erreferentzia konpartituak. Xabier Lete mito horietako baten kategoria du. Xabier Letek, barkatu.
Giza bizitzaren korapiloak norbere larruan sentiarazteko gaitasun horrengatik, gai sakonenak hurbil egiteko doain harrigarri horrengatik, bere karisma izugarriarengatik. Hoien guztiengatik itsasargi baten distiraz egiten du argi gaurik ilunenean ere. Faro horrek argia ematen jarraitzeko ordea tresnak behar ditugu. Ikusentzunezkoak, komunikabideak, eskolak, argitalpenak, geure esku izango direnak eta geure buruaren ezagutza eta estimazioa bultzatuko dutenak. Horretarako ere kontzientzia sendo bat behar baita, korrontearen kontrako igerian aritu behar dugun ezkero, eta hala jarraituko dugun itxura guztia du gainera urtez urte eta egunik egun. Esandako guztiagatik poz eta orea da, esan bezala argitalpen honetan parte hartu izana eta auzolan eredua ere bai, gehiagotan gertatzea nahi genukena. 3 tomo dira, kaja batean sartuta daudenak, 1000 horri baino gehiago, eta horren guztiaren ardura izan dutenak, izan dira Lourdes Otaegi eta Alex Gurrutxaga, biak unibertsitateko irakasleak eta leteren obran adituak, 100 horri baino gehiago sarrera idatzi dute, obra guztia finkatu indute, oharrez jantzi, eta beraiek esplikatuko digute hobeto liburuaren mamia, edukia, eta beraiek zer lan egin duten, obra hau zuen eskura iritsi ahal izateko. Eskerrik asko zuei bioi, zorionak eta zuen alaitza. Zuri ere, Xabier, egin duzun aurkezpenagatik. Ezer baino lehen esan nahi genuke liburu hau batez ere leteren poesiaren honran eta alabantzan egina dela. Alegia, ari egineko omenaldi badala, bere obra dela protagonista 1000 horri hoietan. Baina, orain aurkezpen honetan, hori jende artera zabaltzeko egindako lanean, partaide ezinbesteko izan direnak aipatuko ditut lehenik. Lehenengo aipatu nahi nuke Gipuzkoako Foru Aldundia eta 2 bider aipatu behar dut, batetik edizioaren babesleetako bat izan delako eta editoren elkartearekin batera, aurretik aipatu denez eta hor ez naiz luzatuko elkarteari zor diogun eskerrona, batez ere Jose Mari Sors bere presidentearen bitartez helarazi genuelako proiektu hau editoren elkartearen gana, eta beraiek besartean hartu eta onartu zutelako. Foru Aldundia nioen 2 aldiz eskertu behar genuelako, lan hau ezinezkoa izango zela deritzo dalako, egungo espalitz leteren fondoa deiritzan dokumentu edo artxibategi hori. Alegia, ikerlari ontzat ezinbestekoa da literaturari buruzko ikerketa serioak eta sakonak egitea, ez badaude egile zenduen edo egile obra bukatuen artxibuak ikerlearien eskura. Hori bildu izana da nire ustez kultura sailak, Aldundiaren kultura sailak egindako ekarpen baliotsu bat eta literatur ondariari buruzko ikuspegi nazional bat erakusten duen hildo bat. Niretzat sendotu beharko litzateken eta sendotzea espero dudan hildo bat. Guk ezinbestekoak ditugun artxibuak eskuratzen eta katalogatzen eta ikerleen eskura jartzen jarraitzeagatik. Bestetik, esango nuke edizio hau aurrez egindako ikerlan askoren bilketaren emaitza dela baita ere. Eta ikerketa horien egileetako batzuk publiko artean ditugulako, esan nahi dut, badirela leteren obrari buruzko tesilanak, bata Alexena eta bestia Jon Martinena, aipatu nahi nituzke hurbilenak diren aldetik, baina badira baita ere aurretik egindako hainbat artikulu, Irigaraik, Jose R. Garziak edo eta Neronek edo eta beste askok idatzitakoak, eta beraz, liburu honetan hitzaurre horretan, Eunhorriko hitzaurre luze horretan, bildu nahi izan dugu ikerlan, urteetan egindako ikerlan horren emaitzaren frutua. Uste dut, leteren funtsak eskura jarri dizkigun dokumento horien ikerleentzat ekarpen baliotsua dela guk hemen egin dugun bilduma. Behin lan horieko eginda, hau da, diodan moduan ikerlan horiek egin direlarik, edizio honetan eskaini nahi izan dugu publiko zabalarentzako liburu sorta bat. Alegia, ez dela adituentzako edizio kritiko, seriosoa eta bar. Serioa bada,
uste dut lan puska bat egin dugula. Baina, irakurle orokorrarentzako egina da. Hau da, belaunaldiz belaunaldi guretzat oso presente dagoen egilea den arren, pentsatzen dut transmisioa, lehenago aipatuen transmisio horretarako beharrezkoak direla edizio argituak. Eta gurea edizio argitu horietako bat da. Alegia hitzaurreaz gain, poemetako oinuarretan laguntzak ezarri ditugulako irakurleentzat. Eta modu horretan pentsatzen dugu, denon, Euskaldun denon ondarea den leteren poesia hau, dastatu, ezagutu, disfrutatu ahal izango dugula. Hori izan da behintzat gure jomuga. Horretarako 3 aletan banatu ditugu liburuak eta jadanik aipatu da. Lehenengo alean bildu ditugula hitzaurreaz gain lehenengo 3 liburuak, bigarrengoan dagoela gure ustez obrarik beteena eta helduena den egunsentiaren esku izoztuak, gauza harrigarri hori, liburu bikain hori, eta 3. alean berriz, Alexek hobeto azalduko dituen lan xeheak egin dira. Alegia fondoan, leteren fondoan zeuden argitaratu gabeko 2 liburu, eta aldizkarietan sakabanatuak zeuden poemen biltze, azaltze, kokatze lan hori, eta horretaz gain azkena abestiak. Hain ezagunak ez diren, eta hain, nola desateko, hain popularrak diren tekstu batzuekin batera, Nafarro Arragoa edo Gizaberea, hoiekin batera, leteren beste aurpegi bat erakutsiko diguten hainbat kanturen berri irakurri aldaiteke 3. horretan. Hitza emango diot Alexi horren berri azaldu dezan. Egun on denoi. Ez ditut errepikatuko hitzak, bakarrik eskerrik asko, denei, ez nahi zotan luzatuko, biztan da guretzat egun pozgarria dela eta esker on handia daukagula. Edizionek biltzen dituen lan argitaratuak, lehendik argitaratuak zeudenak daude batez ere, Lurdesek esan du bezala, lehendabiziko 2 ale edo 2 tomoetan. Eta hor beraz, gure lana izan da batez ere edizioa, testu horien edizioa, argibideak ematea irakurleari hori argi eskaintzea. Pentsatu behar da, leteren obrak denbora tarte handi hartzen duela, menderdi bat hartzen du. Beraz, edizio horretan, 2 liburuko egiten batez ere, asmoa izan da, menderdiko aldakuntza horiek direla filosofikoak, estetikoak, hizkuntzazkoak nola ez, horiek zehaztu eta estetikari buruzko, hizkuntzari buruzko ohartxoak egitea. Lurdesek esan duen bezala, ez adituentzat, baizik irakurlearentzat, ez. 3. liburukia da berriz pixkat desberdina eta esango genuke balio erantzi guk uste haunditxa marra eman diezaiokena edizioari. Hor biltzen dira batetik sakabanatutako poemak, hau da, liburu ezagunetan ez zeudenak, eta aldizkarietan edo han eta hemen argitaratu zirenak, behar bada oraindik ere azalduko da nunbait baten bat, baina toki askotatik bildutako poema sakabanatu dauzkagu. Bestetik poesia argitara gabea, gero itzulpenak ere bai, eta ez soilik poesia itzulia, baizik baita abesti itzuliak ere, eta gizarraztu zeidan, hori. Eta abestiak, ez ditut aipatu, eta abestiak, noski, Xabier. 3. liburuki honetaz egingo du togarren batzuen baimenarekin luzesiago. Lehendabiziko apustu garbia izan da, biltzea poemen ondoan abestiak ere, hor, norbaite pentsa dezake, abesti gintza, eta, uste dugu, lete ezin dela partzialki ulertu, bere ezaugarritako bat hori da, ez? Anistasun hori, hainbat alor jorratu izana, eta ez dagoela lete poeta ulertzerik, lete abeslaria gabe, eta alderantziz, beraz, elkarren ondoan, doaz poemak eta abestiak. Txantxa onartzen baldin badidazue, literatur nobel saria, Bob Dylanien man baldin badakioke, nola ez sartu leteren abestiak bere poesiaren edizio batean. Ongi justifikatua daukate tokia. Saiatu gara abestiak ahal izan dugun neurrian kronologikoki ematen ordenatuta, ahalik eta xeen, beti ez da posible erabat zehaztea, baina oro har kronologikoki daude ordenatuta. Eta saiatu gara iturriak zehazten, kasu argitaratuetan, diskoenak eta bar,
eta direnean artxibokoak edo emanaldi, bizpahiru emanalditan emandakoak, saiatu gara azaltzen non emanak ziren, benetan non plazaratuak. Kasu batzuetan esku horrietan daude, kontzertuetan banatzen ziren esku horrietan, eta hortik bildu dira, eta bar. Kasuan, saiatu gara hori argitzen. Argitaratu gabeko poemei dagokienez esan, lan konplexua izan dela, eta guretzat oso importantea dena, ez dugula sartu inola ere zirriborro moduan, edo eskuz bakarrik ala moduz, edo auskalo non idatzitako testurik. Bakarrik erabaki da, sartzea, ongi finkatutako eta amaituta ikus zitezkeen testuak, ez zirriborro modukoak edo alakorik. Eta hor, bi bilduma aipatuko genituzke, bat da, Arrastoa eta Itzala izeneko poema sail bat, 78koa ematen duena, eta prest zegoen, are gehiago, jakin badakigu, Juan San Martinek aipatu ere egin zuen publikoki, letek ja prest zeukala testu hori, Arrastoa eta Itzala. Bertako testu batzuk ezagunak dira, baina beste batzuk ez ezagunak dira. Prest zegoen, eta 3. ale horretan irakur daiteke Arrastoa eta Itzala hori. Eta beste poema sail prest zeukana da Itsaso eragotziaren kanta gogoetatsuak. Hori 76koa edo da, hori ere prest zegoen, bere azal eta guzti, makiniskribua, eta hori ere irakurleak hemen aurkitu ala izango. Oso, ezkara detailetan sartuko, itsasoaren metaforak, hainbat itsaso lantzen ditu, eta itsasoaren metaforak oso poemario ederra da, biltzen dituena garaiko kezka kulturalak, baita ere leteren kezka estetikoak, kezka soziopolitikoak, baita kutsu ekologiaren inguruko kutsu bat ere, eta uste dugu irakurleak benetan eskertuko duela poema liburu hori ere. Hori ez gain esan bezala, abesti argitaragabeak ere bildu ditugu, eta abesti argitaragabeak, han eta hemen aurkitutako testuak, beti ongi finkatuak, eta beti saiatu gara zehazten iturria. Guk uste lete estimatzen dugunontzat eta ezagutzen dugunontzat, oraindik ere ikusiko dugula jakimina handia piztu dezakeen eta plazer handia eman dezaken testu mordoska bat. Azken ohar bat hitzaurreari buruz, orrialdeko hitzaurre horri buruz. Luzea da, eman behar ziren leteren, uste dugu eman behar genituela leteren ibilbide biografiko eta bibliografikoaren ohar oinarrizkoak, eta horrek eskatzen ditu ohar asko. Pentsamen erdiko ibilbide horretan bilakabide askotarikoa dela. Egia da, jende askok lete ezagutzen duela, baina gure asmo nagusia izan da esplikatzea hain zuzen lete konplexu hori, ez? Leteren obra eraikia dagoela, kasik argitasun edo euforia momentu eta ondoratze eta iluntasun momentu ez ere, eta ibilbide konplexu hori esplikatzea irutzen zaigu importantea dela. Lete bat eta kontrakoaren kontrakoa izatera iritsi zela bere konplexutasun hortan. Eta ziurrenik horregatik ere luzatu gara. Noski, saiatu gara esplikatzen hitzaurrean edizioaren beraren nabardurak, egin diren aldaketak, eta alik eta garbien gera dakion irakurleari. Azken ohar bat, eskerrak eman ditu lehen orokorrean, edizio lanean konkretuki aipatu nahi dituzke bizpahiru hitz, berriz Lurdez hitza eman aurretik. Xabier Mendiguren alboan izan dugu noski, eta ezin aipatu gabe utzi, lehendabiziko irakurle berezi eta baita ere aditu izan diren Joserra Gartzia eta Angel Ertxundi zeinak euren gomendioak, zuzenketak, proposamenak egin dizkiguten, eta beti da ona ez begi gehiagoren oharrak izatea, eta noski 3. liburu berezi horretan betirako zoragarria izango dugu, Joxan Goikoetxearekin, zeinarekin eskuz esku, konprobatu izan ditugun, zalantzak geneuzkanean, testuak, kantuak, urteak, eta euren eskuzabaltasunari ere, gure esker on bilotzetikako. Eta azken hitza berriz Lurdezentzat. Bai, ikusten da, justifikatu behar handi bat daukagula, horri aldi idatzi ditugulako hitzaurre horretan. Barkazio eske. Barkazio eske egindako azalpenak dira honakoak, onartuko dizkiguzue eskusati honon petita,
beharrezkoa zen esplikatzea guretzat badela lete bat jendeak ezagutzen duena eta otsuaren oihuarekin identifikatu zena, eta beste lete barnekoi bat bere espiritualitate horretan gero eta depurazio lan handiagoetan sartu zena. Nahi genuke jendeak bigarren lete hori ere estimatu dezan. Alegia bere poesiaren nondik norakoak ongi ulertu ahal izan daitezen. Eta horretarako oinuarrak, horretarako hitzaurrea. Izan ere, gure hipotesian, bere azken liburua da. Egun sentiaren esku izoztuak dalako liburu hori da bere emaitzarik umotuena. Eta hori poesian gauza harrigarri bada. Esaten da poetak gaztetan egiten dituela bere lanik inspiratuenak. Leteren kasua ez da hori gure hipotesian. Alegia, gastatuaren gastatuz, jardunaren jardunaz iritsi zela depurazio puntu horretara. Tonu justua, tonu orekatua eta neurtu hori lortu zuela azken liburuan, eta hori ere estimatzen lagundu nahi genuke, publiko orokorrak ere hori ere baloratu dezan nahi genuke. Egia esan, kasu deigarria da, leteren lorpena da, hizketaren soiltasun eta depurazio puntu hori, esango nuke euskal literaturaren izen nagusien artean kokatzen duen obra dela, gure iritziz. Giza berean nahi genuen irakurleak jabetzea leteren mende erdiko literatura horren bitartez gure historia hurbilaren argi itzalez hausnarketa egiteko aukera eskaintzen duela obra honek literatur hizkeraren bitartez, eta horretaz gain nahi genuke pentsatzea letek obra unkigarria burutu zuela. Disidentziaren, oinazearen eta maitasunaren bide gurutzeetan erroturiko poesia dela, eta modu horretan lerro nagusietan, euskal poesiaren lerro nagusietan kokatzen dula bere burua. Beste gabe, nire aldetik bukatu dut justifikazioa. Bueno, ez dakit galderari gauko zuen, zerbaitola argitzeko, bai? Emagiztu, mesedez? Ez, erritzagatik, nola landu zuen plagioaren gai hori obra guztiak batzea? Gai hori ere noski badago, gai ezaguna da, letek bereak ez ziren testu batzuk ere hartu zituela beretzat, ez bakarrik hartu, gero itzuli ere bai, eta gai hori hitzaurrean jorratuta dago, eta egin dugun autua, irakurleak argi eduki dezan, da, bigarrengo liburukian daude poema horiek, orduan poemaz poema, hori dena adirazia dago. Hau da, ikerketetan bazegoen, orduan hori ere, eta tesietan eta bazegoen, orduan hori bildu da, eta beste poema guztiekin bezala, egin dena da, poemen jatorria adirazterakoan, adirazi jatorrizkoa non dagoen. Guk dakigula behintzat, guk dakigun dena. Ez dugu ezer eskutatu, kontrakoa. Den argitu dugu. Abestiekin egin dugun bezala, abesti itzuliak direnetan, edo bertsionatuak direnetan, batzuetan zehaztea ere zaila da, adibidez, abestien kasuan, batzuetan zehaztea zaila da, garai hartan oso tipikoa zelako, elkarri abestiak pasatzea, batek letra egiten zuen, beste batzuetan doinua beste batena zen, batzuetan autoretzak ere, abestien kasuan esaten dut, zalantzazkoa da, biztan da ez, denodakigu Lourdes Iriondok eta Xabier Letek askotan adibidez eskuz esku egiten zutela lan. Gu saiatu gara informazio geneukan guztietan argi adirazten, kantuen kasuan letra norena, doinua norena, edo nondik itzulia zen, edo moldaketa nork egina zen. Pentsatzen du, liburu hartzen duenak, behar bada, oraindik ere argibide gehiago igual izango ditu norbaitek, abesti gehiago hori buruz ere. Edo zerbait berria agertuko da. Guk geneukana jarri dugu, bai Letek hartutako testuetan, bai egindako moldaketan. Esaten dut abestiena, plagioen kasua ezaguna delako, baina hor ikerketa egina geneukan, abestien kasuan orain egin behar izan dugu, eta aritu gara banaka-banaka kantuak entzuten, ze oso tipikoa da, 60etan, kantari frantsesen doinuak hartzea eta bar, ez Lete bakarrik, garaiko jende pilo batek. Eta orduan banaka-banaka, lehen aipatu dut Joxan, pentsa ze bilaketa egin ditugun han eta hemen galdezka, ea doinua nondik datorren. Orduan, oraindik ere norbaitek igual argibideren bat emango du, haizu doinu hori ez dakit nondik datorrez.
Guk dena jarri dugu irakurlearen eskura, gero noski beti bezala irakurleak baloratu beharko du, nor kantatzen zuen hobeto, zeinen itzulpena den hobea, edo ze testu den hobea. Hore ja, Euskalduna argia da hori baloratzeko. Oso ondo, besterik bakozue? Bueno, bildumaren atzekaldean testu bat hautatu da, esaten duena, sinesten dut, egun batean, hilen naizela, utxean eroria, ezerezean amildua, hauts bihurtuko naizela. Bilduma honetan hori agerian gelditzen da, hori ez dela egia. Eskerrik asko.